Zure haurtzaro eta gazte garaian Harrobiaren inguruan giroa ere egongo zan, ezta? Harrobila? Harrobila. Hor, Herrera, Bai, hor bai. La kanteran Bai, eta kanterako zertan. mugimendua eta Bai. barrenoak edo, ez da, esa dinamita edo ze... Hor eote zan, ura asko. Ura, bai. Eta barrenuan nik ezagutu ditut, hor Samarko aldian, Txoritoki eta aldi hortan. Hemen ez. Hemen ez. Horko Harrobila hortan, bueno, harria ateatzen eta bai. Baina hoi ja zan gaztiagoak, dendan ikunitzen izanean. Claro. Hiriak eta erabiltzen zituzten harria ateratzeko edo ja makinak edo no? Ez dakit, kamioiakin ze ebitzen zituzten, ez dakit. Hor, zeon, hoxe, Harrobila, guk Harrobila hortan, eguarritako denboan, jute ginen goldilua biltzea. Eta ura, erruzeot esan, ez dakizuk ezautuko zenun, kaskada handi bat bezala nola eroitza zen, hori ezautuko zenun zukor. Gu horrea jute ginen goldituen bila. Kasares, bila Kasares, hor jartze zuten jaiotza. Ura kinta dena, oso polita. Eta guri, esate ziguten, jungo ginen golditua bila. Eta gute ginen, anatiak eta golditua bila, emate ziguten propina bat, eta nonde isoiz bat atako genuen. Gero bizikleta alkilatzeko, edo zein gauza, entxagute ginen igandetan, Serafinean bizikleta alkilatu eta hona etortze ginen bizikletekin. Jaiatzaldi hola pasate genuen. Geizilek eta harri berrintzen nian, jute ginen, baina zeitun zakurrak inateatzen zian. Bueno, handikan etxean ez erratzeik. Eta hemen etxean orduan beste kontuikan. Matxikarren ebazian.